No, pixkata bildu zaitezte. Bildu, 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 Bizkaiko foru aldundiaren hizkuntza. Hizkuntzak pertsona egiten gaitu. Gizarteratzeko, hasteko, esteko eta pertsona garatzeko eta harremanetan sartzeko. Horretarako guztireako ezinbestekoa da hizkuntza. Ez dago munduan pertsonarik hizkuntzarik ez duenik. Nork berea dauka eta askok bat baino gehiago. Euskarak euskaldun egiten gaitu bai eta euskara batuak herri egiten gaitu, Euskal Herri. Ez hori bakarrik. Euskararen batasunak munduaren ate guztiak zabaldu dizkigu. Kultura, hezkuntza, unibertsitatea, internet, hedabideak mundua gure esku jarri du euskara plazara. Euskararen batasuna duda izpirik gabe, 20. Gizaldian Euskal Herrian euskararen alorrean bizi izan dugun gertakarik garrantzitsuenetakoa izan da. Batasunaren prozesua bada eredugarria da mundu osoan. Auzolan arrakastatsuaren adibidea, kohesio eta anistasunaren arragoa, herrigintzaren adierazpide esanguratsua, hori eta gehiago izan da euskararen batasuna. Gure ustez, Euskal Herrian ezagutu dugun ekintza politikorik eraginkorrenetako bat, herritar askoren ikuspegia eta bizimodua eraldatu dituelako. Euskal Herria Bildu arro dago Euskal Herriak egindako lanarekin. Une egokia da gogoratzeko batasunaren egile guztiak, jakintzuenetatik euskaltzale xumeenen ganaino. Gaurko honetan bereziki gogoratu nahi dugu Jose Luis Álvarez Enparantza Txillardegi, batasunaren ingenari nagusia. Euskara, euskaldunontzat bizigune librea, jalgiadi mundura. Erabiltzeko. Euskal mundura zabaldu desan, nora nahi. Baina esker zuei etortzearen.